Ekonomiaren inguruan eztabaida eta zeresan handia dago, baina nongo ekonomiaz ari gara? Krisialdi globala, erreskateak, banku handien eskandaluak, Gipuzkoarroi ere eragiten digu horrek guztiak? Noski baietz, baina bada ere gertuko ekonomia realitate bat, egunerokoa, geurea, Euskadiren eta Gipuzkoaren gizarte ereduarekin zerikusia duena. Euskadiko eta Gipuzkoako ekonomiaren oinarria industria da. Industria lehiakorra. Enpresa txiki eta ertainek osatu dute aspalditik Gipuzkoaren ekonomiaren ehuna. Enpresa horiei esker, Gipuzkoako jendartearen ongizateari eutsi ahal izan zaio. Ekonomiaren jabetza Gipuzkoan bertan dago orokorrean. Horri zor diogu neurri handi baten, deslokalizazioak eragin txikia eduki izana Gipuzkoan. Izan ere, enpresa gehienak familiarrak edo kooperatibak dira, lurraldearekiko konpromisoa erakusten dutenak. Azken urteotan, Gipuzkoako enpresek eta erakundeek berrikuntzaren, ikerkuntzaren eta garapenaren aldeko apustua egin dute. Ez bakarrik ikerkuntza zentroetan, baita enpresetan bertan ere. Eta enpresen, erakunde publikoen eta ikerkuntza zentroen arteko lankidetzari esker gauzatu da apustu hori. Inbertitzen dugu IGIG-an lehiakorragoak izan gaitezen merkatu globalean eta lehiakortasun horren adierazle izan daiteke zer saltzen dugun eta zer erosten dugun. Horrela, Gipuzkoako enpresek nazioartean zabaltzea lortu dute. Enpresa pribatuek eta kooperatibek aurrera egitea lortu dute. Eta Gipuzkoan lurralde oreka handitu da, baita ekonomia aktibitatean ere. Ekonomia horren oinarrian, Gipuzkoan oso sustraituta dauden balio batzuk daude. Industria tradizio bat, herritar askoren konpromisoa, ekintzailetasuna, eta Gipuzkoar enpresaburuek zein kooperatibistek izan duten bizioa eta gizarte erantzukizuna. Langile kualifikatu eta konprometituak, gauzak ondo egiteko jarrera, seriotasuna eta ahaleginaren eta profesionaltasunaren kultura. Hala ere, etorkizunera begira oraindik ziurgabetasun handia dago. Gizartea bera aldatzen ari da, eta ekonomiak horri erantzun behar dio. Erronkak handiak dira, nazioarteratzea, lehiakortasun eta eraginkortasun exigentzia handiagoak, estrategia beharrak, elkarlana, ikerkuntzaren aurrerakada, garapenari etengabeko bultzada eman behar izatea, alor berriak, ekintzailetasuna sustatzeko beharra. Etorkizuneko erronka horiek aztertzea eta horiei buruz hitz egitea beharrezkoa da, gure ekonomiaren protagonistei hitza emanez, eta Gipuzkoarrak protagonista eginez. Kaixo ikusleok, Tokikom edabide sarean gaude eta hau ekonomia gurean saioa da. Gaur, Bidasoaldeko ekonomiari argazki atera nahi diogu eta horretarako atsegin handiz ongi etorria ematen diogu hemen dauzkagun 3 gonbidatuei. Aitziber Elola, Orkestra Institutoko ikertzailea, kaixo eta eskerrik asko etortzeagatik. Egunon eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Badaukagu baita ere Ibai Ibar Landa, Iritikat kooperatiboko kidea eta ekonomia sozialean aritua. Eskerrik asko zuri ere bai, etortzeagatik. Mila esker. Eta bere ondoan, Juan Mari Altuna, Bidasoa Bizirik garapen agentziako lehendakari ordea. Eskerrik asko, Juan Mari, zu ere gure gana etortzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei gonbiteangatik. Eta gaur saiatuko gara esan dudan bezala, Bidasoa eskualdeko ekonomiari argazki bat egiten, eta enkuadrea jartzeko datu batzuk emango ditugu lehengo. Bidasoa eskualdean 73.000 biztanle baino gehitsuago bizi dira, Gipuzkoako ekialdean dagoen eskualdea da, eta 2 hirik osatzen dute, Irun eta
Hondarribia hiriak. Biek ere ekonomia aldetik oso ezaugarri desberdinak dauzkate. Hondarribian gehiago daukagu arrantza, turismoa sektoreak, eta Irunen krisialdi handia jasan ondoren, batez ere mugen desagerpenarekin, dirudi berriro beste bolada batean dagoela, eta oraindik ere garraio sektoreak garrantzi handia izaten jarraitzen du. Kuadro hori jarri ondoren, Aitziber, zuek aztertzen dituzue lehiakortasunerako zera mailak zelakoak diran, nola ikusten duzu lehiakortasun maila bailara honetan? Nola edukiko genduke beste bailara batzuekin alderatua? Zentzu dira gakoak hemen bailara honetan? Gipuzkoako beste eskualdekin alderatuta guk lantzen ari garena Eskudal izeneko erraminta baten bitartez eta hori da, gehien bat Gipuzkoako beste eskualdekin alderatzea, eta normalean antzekoekin edo alderatu behar dugulako, eta kasu honetan eskualde bat beste eskualde batekin alderatzea izango litzateke logikoena, ez eskualde bat Gipuzkoarekin edo eskualde bat estatuarekin, nolabait esateko. Alderatzen badugu, egiten badugu nolabait ranking bat edo halako bat eskualdeen lehiakortasunean dagokienean, azpimarratzen ditugu batez ere lehiakortasunean neurtzeko garaian 2-3 adierazle. Lehenengoa izango litzateke biztanleko barne produktu gordina, gazteleraz Produktu Interior Bruto per capita, bezala ezagutzen den hori. Eta hor ikusten dugu Bidasoa ez dela bereziki ondo kokatuta gelditzen Gipuzkoako beste eskualdekin alderatuta. Urte batetik bestera zerbait igo daiteke, jaitsi daiteke, baina gu daukagun urte konkretuari begiratzen badugu adibidez, beste 3 eskualde bakarri daude maila baxuago batean Bidasoarekin alderatuta. Eta hemen gertatzen dena da gero Gipuzkoan eskualde desberdinen artean dauden diferentziak oso handia direla, ez da, adibidez, Bidasoa eskualdea eta beste eskualde batzutan biztanleko barne produktu gordina 28.000 ingurun egon badaiteke, daude eskualde batzuk, Goierri adibidez, 38.000 inguruan daudenak, ez da, orduan saltoa, diferentzia oso handia da. Beste antzeko indikadore bat, adierazle bat izan daiteke errenta pertsonal erabilgarria hemen berdina gertatzen da. Bidasoa betik hasita 2. edo 3. izango genuke. Hori errentari edo ondasuna, aberastasuna sortzeari dagokionez. Eta gero beste indikadore importantea lehiakortasuna aldetik eta gizartearen ongizatearen aldetik ere enplegua da. Eta enpleguarekin ere gutxi gora bera antzeko gauza bat gertatzen zaigu, ezta? Gipuzkoako beste eskualdekin alderatzen badugu, nahiko langabezi tasa altua dauka, gure datuen arabera, Gipuzkoan langabezi tasa altuena duen eskualdea Bidasoa izango litzateke. Beraz, argiak baino alde hortatik puntu ilunak gehiago ikusten dira, ezta? Eta orduan, bertako ekonomiaren ezaugarriak zentzuk izango lirateke hemen Bidaso aldean? Sartzen bagara aztertzen ekonomiaren espezializazioa nola antolatuta dagoen hemengo ekonomia, lehen sarreran aipatu da pixka bat, ezta? Ikusten dana da, lehen hasierako bide hortan aipatzen zen, Gipuzkoa, Euskal Autonomia Erkidego eta Gipuzkoa direla oso lurralde industrialak, hemen Bidasoan gertatzen dena da, beste lurralde batzuk, beste eskualde batzuken alderatuta, lehen aipatu dugun Goierri edo Debagoiena eta hemen eskualde honetan industriaren pisua nahiko baxua da, barne produktu gordina dagokionean, bai enpleguari dagokionean. Donostia, noski, probintziako hiriburua da, orduan normala da hor zerbitzuen konzentrazio bat egotea, eta orduan ikusten duguna da, Donostien dagoela zerbitzuen konzentrazio altuena eta industriaren pisu txikiena, eta gero bigarren tokian, beste eskualdekin konparatuta, egongo litzateke Bidasoa industriaren pisu txikiena duten eskualdetan. Horrekin batera,
lehen aipatu den bezala ikusten da, batez ere Irunen, garraioak duen, garraio eta logistikak duen pisu altua beste eskualdekin konparatuta, ezta? Eta gero baita aipatu behar dena da, naiz eta eskualde bezala zuek bidasoa biziriken eskualde bezala lan egiten duzu, baina aldi berean eskualde barruan, adibidez aurreko saio baten Tolosan gertatzen zen bezala, bidasoa barruan bi errealitate oso desberdin daude, lehen aipatu da. Ez daukaz ere ikusirik Hondarribiak Irunekin. Hondarribian turismoaren eta zerbitzuen barruan turismoaren pisua oso saltua da. Hondarribian lehen sektoreak Gipuzkoako beste herri askorekin alderatuta pisua izan lezake arrantza dela eta Irunen berriz garrantzia daukana Gipuzkoako beste eskualdekin alderatuta pisu nabaria daukana garraio eta logistikako sektorea izango litzateke. Bai, jarduera anitzak beraz, bai leku batean, bai bestean. Juan Mari, zuek Bidasoa bizirik garapen agentziatik errealitatea ere oso gertutik ikusten duzue, eta ze argazki emango zeniguke zuk hemengo ekonomiaren inguruan? Bai, argazkia zenbait datu gainera zuzenian ez nekien nola jungo zen test edo hola izango zen, eta gun memoria atzo aurkeztu genuen gure eskualdeko memoria sozioekonomikoa, eta bada espadare, baina datutan ere ez gera sartuko, baina nik uste dut sarreran eman dituzula zenbait datu, eta kontutan izan Irunek 3.065.000 biztanlekin, eta Hondarribiak 17.000 biztanlekin, nahiz eta Bidasoa bizirik osatu, errealitate oso desberdina da, Gipuzkoa mailan esan den bezala, osea, lehenengo Hondarribian Irunen esan den bezala garraioa eta logistika hor dago indarrean, eta gero esan den bezala ere beste aldetikan langabezi tasak edo renta per capita deitzen diogun hori desberdina dago, eta esan den bezala zileran, guk dakagun errealitatea, eta ez dut uste dela saioa konparaketak egiteko beste lurraldekin, baizik eta datuak hori dire eta realitatea hori da. Hondarribia konparatzen badugu Bidasoa bailaran Irunekin, lehenengo sektorea arrantza gehien bat bere indarra daka, eta gero da zerbitzutako hiri bat, turismo eta zerbitzutako hiri bat. Kasu honetan, langabezi tasa Europako mailan dago, 8% dago, bata bestiekin igo egiten da, baina horregatik esate dut, errealitatea oso desberdina dela, eta gu eredu bezala jarri guain Laizter urte asko ondoren onartuko den APOA plan orokorra deitzen zaion esate baterako, hor alde hortan ikusten da gure herrian nola baldintzatuta dagon zenbait aktibidade egiteko, zeren goitikan esate batera, inposatu hitza jarriko du, zeren goitikan esate izute zer egin dezakezun edo ezin dezun egin, eta Hondarribia sartzen zela esate duzu zenbait herritan ikusten duzu dituzu pabelloi industrialak eta holakoak, eta zu Hondarribira autopistatik atera eta sartzen zerenien ikusten duzu nola dagon berdegune horiek zaindu behar direla ezin dela egin, eta orduan zentzu hortatik onerako txuste du, baina herria ja aspalditikan konfigurazio badaka eta horrela dago. Eta baita ere aipatu ere, Irunen, orain momentu hontan, Bidasoa agentzian, plan estrategiko berria egiten ari gara, eta bere garaian egintzan, baina orduan bere garaian, 82an edo esaten zela mugak aldatzen zirenien eta hor krisi handia izan du zen, eta argi dago Irunen krisi dagonean Hondarribian sumatzen dela, zeren Hondarribiko jende askok zerbitzutik kanpore Irunera edo Donostira, baina Irunen Hondarribiko jende askok lan egiten du, eta hori sumatzen da, eta azkenian horrerire Irunen Bidasoa bailaran buelta eman zaio, logistika, garraioak azpiegitura horien aldetikan, eta buelta eman zaio, eta azkeneko urte hontan urte terdien ikusten da, Ganbezia ere bai, dato kopuru orokorra bezala, jaisten ari dela poliki ere bai, krisi aurreko garaioietara. Orduan, bukatzeko galdera, oso desberdina gera bailaran aipatu bezala, eta bai egiten duguna da, komplementatu bata besteakin. Bai, eta orduan desberdintasun horien barruan, zuek aipatu dituzuen desberdintasun horien barruan, baiaran, ibai, ekonomia sozialaren inguruan ere eman dira
pauso batzuk, urrats batzuk, kontatuko zeniguke, nola bizi izan duzuen, zu horretan aritua zara, nola bizi izan duzu ekonomia sozialaren olatu hori Bailararen barruan, jakinda nolako desberdintasunak dauden Irun eta Hondarribia artean, bien jardueraren artean. Bai, lehenengo esan behar, gu ekonomia sozialaren esparruan mugitzen garela, beraz, ulertzen dugu ekonomiak jendartean islada nagusia duela eta jendarteak ere ekonomia egiteko moduan islada duela, bai. Guk duela urtebete, Antxeta irratiaren 15. urte hurrena zelata, ikusi genuen Bidasoa Bailaran interesgarria litzakela, azken hamarkadetan egon den ekonomia soziala aztertzea eta gaur egun dagoena aztertzea, horrek lurraldean daukan eragina ikusiz eta komunikabideek ekonomiaren edo tokiko garapenean izan dezaketen eragina aztertuz, bai? Ikusi duguna da, lehen aipatu den bezala, jendarte aldaketak, ekonomia aldaketak ekarri behar dituela. Ulertu behar duguna da, krisi garai bat bizi izan genuela duela 8 urte, bizitzen ari garela, eta ekonomiaren paradigma aldatzen ari dela, jendartearen paradigma aldatzen ari den bezala, eta beraz guk uste dugu ekonomiak inoiz baino sozialagoa izan behar duela, pertsonak inoiz baino kontuan gehiago izan behar dituela, eta komunitatean edo gure inguruan izan behar duen eragina ekonomikotik haratago sozialare izan behar dela. Bai? Gu saiatu garena ere aztertzen da, ekonomia soziala jendartea ulertzen duenez, Bailarako ekonomia Irun eta Hondarribitik haratago ulertzen, bai? Badakigu muga administratibo ezberdinengatik, kasu honetan bai Bidasoa bizirikek, daukan azterketa eta lan eremua zein den, baina guk ulertzen duguna da, aspaldidanik Bailara honetan, Antxeta irratiak lanean diharduen gizan, bai Hondarribi, Irunen, Urruñan, Biriatun eta Hendaian kontzentratu daitekela mugimendua, bai harreman sozialak, bai harreman ekonomikoak, baita harreman zergatik ez instituzionalak ere, badaudelako ez. Beraz, bi parametro horietan mugitu gara, bai, lehenik lurraldea integralki ulertzen, beraz, Bidasoa ibaiaren bi aldeetan dauden herrien arteko harremanak eta harreman ekonomikoak aztertzen, eta bigarrenik, ekonomia sozialaren paradigmaren baitan uler dezakegun dinamika guzti hori aztertzen, ezta? Izango liratekela, ehun ekonomikoa, ehun komunitarioa eta ehun instituzionala, bai? Eta ekonomia sozialean klabe diren hainbat parametro aztertzen, bai barne demokrazia, bai aktibitate ekonomikoak dituzten proiektu, enpresak daukaten rebertsio soziala, eta beti ere aspektu komunikatibotik, ez? Antxeta irratiaren urte hurrena ospatuz, egindako ikerketa zelako dauzkagun komunikabidek, tokiko komunikabidek, ze ekarpen egiten diote ekonomiari orokorrean, baina gure kasuan ekonomia sozialaren ikuspegiari eta tokiko garapenari. Bai, Ibaik lurraldea eta jendartea aipatu digu ekonomiaren bultzatzaile moduan. Goazen orain lurralde honetan eragina daukan elementu batera, itsasoa, eta itsasoan elementu eta jarduera tradizionala nola izan da arrantza, eta lurralde honetan jendarteak nola modu tradizionalean eta tradizioz egin duen arrantza, eta gaur egun oraindik eusten den jarduera bada. Ikus dezagun arrantzaren inguruko bideo txiki bat. Itsaso bizimodu beti izan du da gogorra. Oain dela 50 urte genituen barkuak, barko txikila ziren, egurrezko dena gaina, motor txikiak, sariek ere txikiak, indarru txikuak, eta, bigitzetan esateko ez dute zer ikustu gaurko onziegen, ezta. Gaur egun askoz barko ondilego dira, autonomia gehiago, zarea ondileguak, hobeto prestatuak, tamaino ondilegugin eta bar, eta egualdi txarrekin itsasun ibiltzea bak eta orduan ezin zela. Joan eta guztiz orduan bizimodua latza zen. Neguan barku itsasun ibiltzen ziren, arrantzali itsasu egiten zen neguan, gaur berriz puertu negoten dire, eta orduan bazegoen arrozela, bazegoen lehatza, eta arekin jornala tetzen zuten. Altzuten nien, egualdi txarrekin eta askotan itxien egoten ziren, baina altzuten nien neguan jornala tetzen zuten. Orain berriz naizta negu guztian barku gitxien egon,
nik uste dut urte guztian kopuru handiago dela itsasoan egoten dien egunak lehorrien baino asko zea. Barkuak ere oso ondo prestatu dauzte, ez bakarra itsasoan ibiltzeko, baita ere arraia tratatzeko moduan. Gaur den egunean geote exigentzi gehiago dago merkatuan, arraia ona ekarri behar itsasotik ahalik eta rendimentorik handiena ateratzeko. Eta gauza berdina lonjan ere, lehen esan duten bezala izotza lehenago erabiltzen genituen karrotan eta bultzak eta bar. Gaur berriz, honea ginen iristeko izotza, izotza fabrikatik transporte neumatiko bitartez etortzen da jela, eta gero bigen ere estibadoriek, gero kargadoriek erabili bat duten izotz hori, ez dira horren bezala elitzen karrukin eta bar, dituzte beste karretilak, eta lana asko arrazten du, eta horrek egiten du arraia ahalik eta kalitateik handienekin, eta ahalik eta eskarrena hemendik iristezala merkadotara. Baina nik nire irudian erronkarikan handienetako bi izango nituke. Bat, itsaso bazter guztietako tresna kaltegarriak arraia errepatzeko erabiltzen dienak, eta Europako Komisio dakilena horiek galezitzia. Horiek galezitzen ez dien bitartean, esaten den bezala da peska ilegal izango dugu, eta horrek kalte handia egiten du. Hori bat. Eta bestia, eta ez garrantzi gutxi jokua, gaztiak falta zaizkigu hemen itsasoan. Nik gaztia izango nioke proba bat egiteko, itsaso etorri hurbildu, pixkat ikusi zer den itsasotik bizitzea, agian ez zaila gustatuko, bizimodu latza delako, agian bai. Nik izango nuke hemendik 20 urtera, ez dakit hemen barkorik aleik ere geldituko den, agian bakarran bat. Honian ez, honek gai honek buelta emango du, eta gaztiak nahi gut itsaso etorri eta bizi itsaso handi, baina zaila ikusten dut. Eta arrai freskua jan nahi balin badugu, hortan zeitu beharko dugu. Bestela, arraia jango dugu, janingo dugu arraia, baina gure arraia ez. Bai, Aitziber, lehen aipatu dizkiguzu aldagai batzuk, lehiakortasuna neurtzeko erabiltzen dituzuenak, baina guazen orain gure baiarara, aldagai horrek, barne produktu gordina, langabezia tasa, nola ikusten dituzu horrek hemen Bidasoa aldean, baiara honetan? Barne produktu gordina hori aipatzen genuen, ezta? Bada, beste eskualde batzutako baino basoa izango zen, baina hori baita ere dator espezializazio sektorialetik, ezta? Gero sartuko gara globalizazioko eta esportazioko gaietan eta berdina gertatzen da, ezta? Espezializazio sektorialak nolabait ez dakit, mugatu den hitza edo definitu, bai hori da, baldintzatzen dizu barne produktu gordina, ez da, normalean industrian barne produktu gordina altuago da, zerbitzu eta baino, gero zerbitzuen barruan ere zerbitzu aurreratuetan altua izango litzateke, zerbitzu ez aurreratutan baino, adibidez turismoa eta holakotan, normalean biztanleko barne produktu gordin maila baxoak izan daitezke, ezta. Eta orduan, Gipuzkoan gaude, Gipuzkoak orokorrean biztanleko barne produktu gordin maila altua dauka, horren barruan gaude, baina lehen esan duguna, beste eskualde batzukin konparatuta, parean gaude, beste batzukin konparatuta urruti gaude, eta langabezian, aipatzen genuen altua da, baina gero Juan Marik esatezun bezala, krisisakon batetik gatoz, eta krisisakon hortatik, badirudi, azken datuen arabera eskualdea, hortaztatu zehatzagoak Juan Marik izango ditu segurazko, baina eskualdea badirudi nahiko ondo ateratzen nahi dela. Enpleguaren sorrera, positiboa izaten ari da azken urteetan. Eta horrekin erlazionatuta aipatu nahiko nituzke aldagai batzuk, bai eragina dutenak enplegua sustatzeko garaian eta bide batez gero ondasunak edo barne produktu gordinak sortzeko garaian, alde positibotik datu batzuk agertzen zaizkigu hemen, zuek ere nik uste zuen txostenetan eta
eta azpimarratzen duzuela hori. Gaur egun behin eta berriro entzuten den gauza bada, gizartea zartzen ari dela, dependentzia tasa geroz eta altuagoa dela, hau da, 16 urtez azpiko eta 60 urtez azpikoen kopurua lanerako adinean daudenekin konparatuta igotzen ari dela, ez da, orduan langile geroz eta kopuru txikiago batek pentsiodun eta aur nola baita esateko geroz eta gehiago mantendu behar dituela, batez ere 65 urtetik gorakoak, ze jaiotza tasa txikiago. Hori begiratzen badugu adibidez, Bidasoan, alde positibotik ikusi behar dugu Bidasoa, ze dependentzi tasa baxuenetako badaukan eskualde da, eta hori etorkizunari begira oso datu positiboa izango litzake, ez da, hori lana sortzeko garaian, ondasuna sortzeko garaian, eta bar. Eta beste sozialki baita ikusita, beste datu bat agertzen dena da, atzerritar kopurua baita ere altua dela hemen, behin eta berriro aipatzen ari gara, hemendik urte gutxitara langile falta izango dela, jubilatzen ari den jende kopuragatik, eta bar, orduan beharko degula kanpotik etorriko den eskulan bat, eta bar, alde hortatik, Bidasoan atzerritar kopurua desentea, eta gero jaiotze tasak direla eta adibidez atzo azaldu ziren Eustateko autonomia erkidego mailako azkeneko datuak 2016ko jaiotzei dagokionez, eta hor garbi ikusten da, bertakoen eta atzerritik datozenen jaiotze tasa nahiko desberdina direla, ez da, bertakoenak oso baxua dira, orduan populazioa mantendu nahi badegu, edo piramide hori berreskuratu, populazio piramide hori berreskuratu nahi badegu, jaiotza tasa handitu nahi badegu, eta hor badirudi, atzerritar horiek, beraien badaukatela beraien garrantzia, ez da, beraiek ari dela hemengo populazioa mantentzen, aurrak izaten, eta gero ikusi beharko dena da, populazio hori nola integratzen den gurean, ez da, hezkuntza maila orokorrean badirudi, hemen bertako baina hezkuntza maila txikixe baxuxagoa dutela, orduan saiatu beharko genuke, hezkuntza maila handitzen, bertako hiena, kanpotik etorri direnek, eta hezkuntza maila bat zutenak reziklatzen, nolabait, kurtso batzuk ematen, iraunkorra izaten hezkuntza eta mantentzeko eta produktiboagoak edo lehiakorragoak izateko hemengo ekonomian, ez da? Orduan, alde hortatik ikusten genuen zen hori, ez da? Zeudela hor beste eskualde batzuk alderatuta, dependentzia aldetik eta kanpoko eskulanaren sarrera aldetik eta gure iritziz positiboak izan zitezkeen. Etorkizunerako hor badaudela datu positibo batzuk, ez da? Jonari, zuek zeuen garapen agentziatik etorkizunerako erronka horrek nola ikusten dituzue enpresetan, ekintzailetasuna, Aitzi horrek ere aipatu du emigrazioa, jaiotze tasak, horrek aldagai guztiak, etorkizunari begiraz nola ikusten dituzue? Horra azkenian datu asko daude, ez? Ekintzaileen aldetik esaten den bezala badago, nik uste dut, hasia badagola, eta lantzen ari garela, eta aipatzen den bezala hor ikusten den ahultasunak edo semehatxo dauden, eta gero badaude beste zenbait datu indarrian jartzeko modukoak, eta horregatik dena osotasunean datu asko dire, baina argi dagona da, egoera da, dugun egoera, ez bailaran bakarrik, baizik, eta kasu honetan Gipuzkoan gaude, Gipuzkoa, baina nik uste dut mundu zuan ere globalizazio badagola hor gertatzen dela, eta oraintxe bertan arrantzari buruz ikusi dugun bideo, balio du beste gauza askotarako, zeren zenbait galdera egin dituzuenak, eta zuk ere aipatutakoa atzerritarroiek, Hondarribi kasuan hemen atera den bezala Andre Solaskoagoa kofradiko sekretarioa zein den garai batian barko askoz gehiago zeuden, nik uste dugu 24 barko daudela gaur egun, eta bere garaian egun ziren barko txiki batzuk ere bai Legaztara eta Arroseltara, uste Gipuzkoan bixigu izaten da, hemen Hondarribian Arrosela deitzen diogu, eta garai batian Basagon hori
Gaur egun badagor mehatxu bat, Europako legiak direla eta arrantzana esaten dutena bideo hori atera delako, beste edozein eremutan ere balio dula ere, bai, lehen aipatu duten bezala Irunen mugako krisia izan duzenian, eta beria garraio eta azpegituran aldetik nora junden, nun dagon zein darra hartzen ari den, eta gero beste zenbait industriatan ere, bai, eta kasu honetan atzerritarrana, aipatu dezuten bezala, arrantzan hemen esaten zen bezala, animatu iten zuen bertako jendia gaztiak arrantza joteko, eta lehen hori hola gertatzen zen, udaran edo zenbait jende juten zen, eta orain jendiak ez du nahi, baina badago Hondarribian kanpotikan etorkinak etorritakoa Senegaldar kolonia hor dugu, arrantzalea berez Afrikatik etorrita, eta hor daude nahiko integratuak Hondarribian, eta lanpostu nik uste du duin batekin, osea, soldata dakate, gerore egia da, aipatu duzun bezala, herri edo lurralde bakoitza bere ohitura ditu, eta ez da hain erresa, naiz eta elkarrekin bizi hori ez da hain erresa, eta gizarteratzute aipatzen zenun bezala poliki-poliki egun behar da, baina nik uste dut kasu honetan eredu bat dagola, etorkinak kanpotikan etorrita, arazo gutxikin eta onura askokin. Agian ez da Gipuzkoan ematen den errealitatea, nik beste bailaratan ez dut ezagutzen, baina kasu honetan bai aztertu behar dugula eta plan estrategikoa martxan dagona ja hemendik hilabete pare batzutara ja bukatuko dugu gure hausnarketa egiteko, eta bai badaude zenbait ahuldade baditugula bailara bezala, baino bestalde batetik ere erronka badugula, badaudela ekintzaile asko, jendea gaztia, beti esaten den gaztia goguakin, eta gero ere beste dato bat bota dezuten bezala, jendea sartzen ari da, jende hori guain elkarrizketa bat eduki dut horreri buruz, eta jubilatu batek esaten, gu behintzat momentuan kobratuko dugu, zuek ja ez dakit, digo, bueno, ez dugu, dena gaizki ikusten badugu, azkenian ez ginen ez dare onara etorriko, ez? Eta argi dagona da, aurrera jarraitu behar dugula, eta beti gizartean normalian aurrera ateratzen da, aurrera ateratzen gara, eta bailara hontan ere bai badaudela erronkan bai industrialdetik, bai lehenengo sektore ere bai zenbait gauza ohitura batzuek aldatzen ari dira, ez arrantza bakarri, baizik eta hor esaten zen, hemendik 20 urtera barko bakarra geldituko zela, espero dezagun ez gertatzea, baina bai lehenengo sektorea nekazaritza eta bar lantzen saiatzen ari dela leku guzitan, eta horrek ere ematen du, eta gero industrialdetik ere poliki-poliki zenbait enpresa, teknologi berria tara egokituta enpresa, bai orokorrian enpresa txikila, bat, bi, lau pertsonatakoak, eta horrek ere azkenian poliki-poliki bere indarra daka. Eta garapen horretan, Ibai, eskualde honek daukan berezitasunetariko bat da administrazio aldetik bi lurraldetan banatuta dagoela, baina zuek zeuen aldetik ekonomia sozialaren ikuspegitik egin izan duzue, o behintzat lehen esan duzu, baiara osoa, baiara naturala hartzen duzuela, ezta? Horrek ze eragin ekarri aldio tokiko ekonomiaren garapenari? Bai, lehenengo esan beharra egia da administrazio ezberdinekoekin azterketetan sartzen zarenean zaila izaten dela datuak eta abar lortzea, bai, hemen izango gaituzke datu batzuk, eskualdearen parte bati erantzuten diotenak, beste parte batekoak bilatu behar dira, beraz askotan argazki osoa ateratzea zaila izaten da. Aipatu nahiko nuke, ekarpena dela, aipatu den bezala, azken finean, ekonomiak jendartea edo komunitatea kohesionatzeko balio dezake edo balio behar du, ez? Kasu honetan arrantzaz hitz egin da, beste nunbaiteko komunitate bat etorri kanpokoa eta hemen integratzen da, eta lana hortan edo aktibitate ekonomiko oso garrantzitsua da, lanik ez badago ez datoz, eta ez badatoz edo lanik gabe baldin badaude oso zaila da hemengo zerbitzuetan, hemengo bizimoduan parte hartzea, beraz ekonomia jendartea kohesionatzeko ere tresna badela ulertu behar dugu. Ulertzen dut ere, hitz egiten denean lehiakortasunaz eta gaur egungo globalizazioaz, termino horiek lantzen direla gehien bat, ekonomi eredu hontan erabiltzen diren terminoak ere badirelako, baina guk saiatzen garena da, eskualdan dauden interkooperazioak aztertzen eta interkooperazioak bultzatzen. Hau da, badaukagu, aipatu den bezala, lehenengo sektore, bigarren sektore eta hirugarren sektoreko hainbat proiektu, bakoitza bere aldetik joan beharrean, posible dena eskualde bezala artikulatu, eta behintzat daukagun potentzial guztia, ahalik eta zuku gehien atera.
onartuz gaur egun mundu globalizatuan konpetitu beharko dela, ibili beharko dela, baina guk uste duguna badaukagula eskualde oso aberats bat, sektore ezberdinetan eta sektore bakoitzaren barruan proiektu ekonomiko ezberdinak daudenak, eta behintzat gutxienik kapazak izan beharko ginela guzti hori saretu eta interkooperaziorako sistemak, mekanismoak indartzeko. Eta norabide hortan egiten du ekonomia sozialak ekarpena eskualdeari. Bai, aipatu den bezala, gaur egun badaude enpresa proiektu txikiak, ekonomia sozialaren baitan dauden gehienak, tamaina txiki edo ertainekoak dira, eta pixkanaka uste dugu epe ertain luzean eskualdeko ekonomian ere pixu bat izan dezakela eta ekarpen bat izan dezakela. Beti ere norabide hortan, bai, pertsonak zentrutzat hartuta eta inguruan dauzkagun beste proiektu, enpresa, aktibitate ekonomiko zein instituzioarekin interkooperazioan. Bai, ezain beste elkar lehiatuz edo mundu globalean lehiatuz, hori ziurrenik enpresa handiek eta kanpora begira lanean ari direnek egingo dute, baizik eta gure artean kooperatuz eta gure arteko komunitate hortan dauzkagun bitarteko gehienak alik eta ongien aprobetxatuz. Eta hori da ekonomia sozialak eskualdeari egiten dion ekarpena edo egin diezaiokena. Ze azterketatik ere ondorioztatzen dena da, bat, lurraldea integralki ulertzen duen agente gutxi dagoela, bai, badago mugaz gaindiko partzuergo bat, ez? Eta horrek badauzka kompetentzi txiki batzuk eta proiektu batzuk, baina bestela esan genezake bakoitza oso bere kabuz doala, adibidez Hendaiako udalak badauka ekonomia sozialaren inguruko kriston proiektzio eta proiektua, badaukate jarri ditu espazio bat ekonomia sozialaren inguruko enpresak sortzeko, formakuntza zentro balen aipatu da, hezkuntza eta formakuntza zentro bat antolatzekotan dabiltza, Baionatik eta Donostirainoko proiektu, hezkuntza erronka, ekonomia sozialaren filosofia hori bultzatzeko. Badaude elementuak, bigarrenik ekonomia sozialaren inguruan, badaude proiektu asko, baina ez daude artikulatuta, ez daude nukleo edo zentro batzuk elkar ezagutzeko, elkar interkooperazio horiek elikatzeko, eta azkenik ere ikusten duguna da, gure inguruko medioetan, asko hitz egiten dila gaur egungo ekonomia globalizatuaz, eta ezain beste tokiko ekonomiaz, demagun arrantzaren egoeraz, demagun generazio berriak gaur egun tokian dauzkagun proiektu autoktono, endogeno, hau da betiko hietan nola parte hartu, nola erakutzi, orduan uste duguna da, hiru klabeetan lan asko dagoela egiteko. Aurkitu ditugu indarguneak edo palankak, baina lan asko daukagu aurretik, ez? Benetan tokiko ekonomia garatu nahi badugu. Egia da, Ibaik esan duela, lurraldea modu integralean ulertzen duten agente gutxi daudela gurean, baina hala ere badaude proiektu jakin batzuk, lurralde diferenteetan ekimen bakar bat eramaten dutenak, eta horren adibide da Sokoa enpresa, administrazio ezberdinetan dauden enpresak aurrera eramaten dituena. Erreportaje bat ikusiko dugu Sokoa enpresari buruz. Hasi zen afera 1970an, Donostiko enpresario batek erakutsi zituen, saltzen zituen produktu somaitzuk Baionako lehenbiziko ferian. Eta hor konturatu zen zirela posibilitateak zerbait egiteko Frantziako merkatuan. Eta bilatu ditu kide somaitzuk hortan sartzeko. Eta orduan 1971an hasi da apirilan. Horko produktuak, egoko produktuak saltzeko. Eta hasi gare ofizinako muebliak eta alkiak saltzen, sukaldeko mai eta alkiak eta burdinezko aparakin. Gehiena saltzen dugu ofiziako alkiak, bai Frantzian eta bai Bergoi herritan kanporat eksportazioko. Lantegi batentzat premioa ez da garrantzitsuena. Garrantzitsuena da bezerroak.
eta eraiki zen zokoa kooperazioen tartean, bai kapitalen aldetik, herriko kapitalekin, akziondun erdiko edo tikiekin, langile guziak zokoan partaide dire kapitalan, eta hori pentsatzen dut bakotsa aterabide bat topatu behar duela. Eta kooperazio hori ere montatu dugu edo zoin alorretan, gaurkoan zokoan bezala izango ditugu 25 filialak edo zoin herritan, Nigerian edo Malin, baina ere bestaldean Irunen izango ditugu 3 partaidetza eta Frantzian pixka gehiago, orduan pentsatzen dut kooperazioa mundu hortan adaptatzeko beharrezkoa dela eta bide bat dela, ez da bakarra, baina bide bat da. Munduan adaptatzeko modu bat aipatu du Sokoako ordezkariak. Aitziber, zuek ere nazioartekotza aztertu duzuen, nola ikusten duzuen nazioartekotza Bailarako ekonomiaren ikuspegitik? Hemen aipatu behar da guk agian Bidasoa biziriketik eta inkesta bitartez, elkarrizketa bitartez edo izango dituzte datu zehatzagoak. Guk maneiatzen ditugun informazio iturrietan ez daukagu eskualde mailako daturik, ez da? Ordan nik ez alde hortatik ezin dut esan Bidasoatik asko esportatzen den edo gutxi esportatzen den. Baina bai daudela hemen aipatzeko gauza batzuk eta berriro goaz hasierako puntura sektoren espezializazioa, ez da? Hemengo adibidea, bideoan ikusi duna adibidea zen nolabait sektore industrial bateko adibide bat, ez da? Tradizionalki nazioartekotzea, esportazioak eta bar aztertu direnean, neurtu direnean industriarekin lotuta egon dira, ez da? Orduan, hortik bagoaz Bidasoan industriaren pisua txikiagoa denez, espero genezake Bidasoaren nazioartekotze maila zentzu hortan txikiagoa izango litzatekeela, ez da? Baina geroz eta gehiago azpimarratzen da mundu akademikoan eta txosten desberdinetan eta bar zerbitzuen nazioartekotzeak duen garrantzia, ez da? Orduan, zerbitzuek eskualdean duten pisua ikusita, agian mapa hori aldatuko litzateke, ez da? Ez genuke esango gaizki jodenik nazioartekotzean. Turistak ona datu zen neurrian adibidez eta kontsumitzen duten neurrian, azkenean taberna hori, hotel hori, nazioarte mailako salmentak egiten ari zaigu baita ere, ez da? Nazioartekotzea hola ulertzen badugu, gure nazioartekotze maila nolabait izanitek altuagoa da ez da? Azken batean, ni ez noan ere produktoa Alemanian saltzera, baina Alemaniako bezeroa ona dator eta hemen konsumitzen du eta hemen saltzen diot, ez da? Hori alde batetik, eta esan bezala hori datu zehatzik ez daukagu guk horri buruz, baina nazioartekotzea alde hortatik ulertu beharko litzateke, eta gero azpimarratu nahiko nukena da hemen aipatzen genuen behin berriro batez ere Irunen logistika eta garraioak daukan garrantzia, ez da? Eta logistikako sektorea nolabait sektore transversal bat bestela konsideratu genezake, ez da? Beste sektore guztiekin lotuta dagoena, eta naiz eta bertan adibidez Irunen edo Hondarribia industria askorik ez izan, Irun edo Bailara hontan logistika eta garraioko sektore oso garatu bat izatea izan litekela importantea probintziako gainontzeko enpresen nazioartekotzean, ez da? Enpresa horiek beraien produktuak atzerrian saltzeko eta beharko dute logistika garraia beharko dute eta eskualde bat izatea hortan berezitua dagoena palanka bat izan daiteke edo laguntza bat izan daiteke beraiek kanpora ateratzeko orduan, ez da? Puntu horiek
aipatu nahiko nituzke behintzat. Bai, Juan Mari, zuk zer Bai, nabarmenduko ez. zenukeola sektore desberdin horietan? Uste dut lehen ere aurreko galderakin lotuta dagoela guain esango dio, baina zenbait datu ez ditugu datu zehatza, zeren azkenian bailara da, baina esportazio aldetik makina errementa eguneko 50 baino gehiago, eta automozioa eguneko gehiago. Gerore hirugarren aldian dagona aldatu egiten da enpresa baten arabera, karo. Enpresa CAF, denak ezagutzen dugu Gipuzkoan, Irunen badaka bere lantokia eta beraien inbertsioen arabera aldatzen du ere bai, horregatik esaten dizut, ez dela bailara bakarrik, baizik eta jute kanpora, askoz kanpora juten dela. Eta eredu bezala, aipatu duzu bai, nazio artekotzeko hori, lehen aipatu den bezala guk hemen, partzuergoa dugu, Irun, Hendaia eta Hondarribia, kasu bat, Europa mailan badaude zenbait muga duten zenbait lurraldetan, baina urteetan eta urteetan lan ari dena, eta ohitura horiek aldatzea oso zaila da. Kooperazio hori badago, zeren orain dela, ja daramagu urte batzu lanean, baina zenbait enpresa berdintzait, Irun edo Hondarribian eta Gipuzkoan ere gauz bera gertatuko da, azken produktu bat egiteko orduan, jakinez ondokoak piezaren batzuk egiten ditula gure azken produktuentzat balio dula. Eta gu bidasoa biziritik saiatu gera indarrian jartzen, harremanetan jartzen ezagutzea, eske guk aulki hauek egiteko horra gertzen zen bezala, eske beko tapa hori ez daki nundikan ekartzen dugu dio. Baina hemen onduan pabelloi bukaieran baduzu olako enpresa bat, eta etzagon ezaguera hori. Edo gaur goizian bertan ere inden, prentzaurreko bagenun turismo nautikoa dela eta bailara, bai Irun eta Hondarribikoa kasu hontan, eta enpresa desberdinak, naiz eta desberdinak esan, harremanetan jarri bai turoperadoriakin, bai hotelekoekin ere bai, eta bai berdintzait, piraguak alokatzea, bai Santiagotarrak Irunen, ibaian gora, edo Hondartzan, Hondarribia Arraun elkarteak, bai ibaian beran edo badian egiten den, edo bai urpeko ekintza badaudela kasu hontan elkarte, eta iparraldean hori oso ondo lotuta dute aspalditikan enpresa moduan askotan, baina horire poliki-poliki ari dela egiten edo barkoan irteerak aukero helen etzela, denen artean denak elkarrekin jarri, zeren ez da beraien arteko kompetentzia, bai nik uste dut horrek indarra egiten dula, eta guk nazioarteko hori naiz eta hitz potolo izan, saiatzen ari gera guk gure bailaran, bai bidaso aldean eta bai iparralde aldetik harreman horiek egiten eta enpresa guziak ezagutzera eman, zeren azken finean zenbait enpres txikik azkenian parte proiektu erraldoi batean parte hartzeko gai dira zenbait enpresa txikik, eta horrek ere azkenian globaltasun horren mugatzen dizu, baina lanean ari gera, baina ez da urtetan eta ez da batera erresa, zeren naiz eta guk iparralde eta hegoalde izan urtetan eta urtean ibaia muga izan du da. Eta guain hori gainditzea, mugaz gainditzeko hori deitzen dioguna, ari gera, baina kostatzen da. Ohitura oso desberdina daudelako, eta gero ere bai argi dago beharrak behartzen zaitu, nola ez, eta horrek ere aldatzera egokitu behar dugu aldaketa horretara bai edo bai, eta kasu honetan azpiegiturak, garraioak esan du, logistikak ikusten da ze indarra dakan, Irunen dakan indarra, Gipuzkoan puntan dagola, eta aurretikan krisi batetik aterata, eta nik uste dut hori aukera bat dagola, hor dugula erronka beste leku askotan bezala, eta ohitu behar gerela gure berdintzain makina herramienta edo baditugu beste zenbait teknologi modernuak indarrean eta punta-puntan gaudela, eta hori ere aprobetxatu behar dugula. Bai, nazioartekotza beraz erronka kosta egiten dana, baina saiakera handia egiten ari dana nazioartekotzeko. Goazen orain nazioarteko bokazio horrekin sortu dan eskualdean enpresa batera. Bidasoa, Basque Brewery, oraindik ibilbide laburreko enpresa da, baina, segur asko etorkizunean ere zer esan handia emango duena. Goazen ikustera eta bertan bizita bat egitera.
hasi ginen 2014an, Estatu Batuetan itezun lana arlo zientifikoan, gutako sozio batek, eta, bueno, Estatu Batuetan hasi zen elkarlanean garagardotegi batekin, eta behaen nola hemengoa da, honea etorri nahi zuen, eta garagardotegi bat montatu edo. Eta orain dela 2 urte terdi etorri zen, eta beste sozio batekin, bat hemengoa da ebai, eta hemen hasi zian makinaria bilatzen, lokalak behiratzen eta hola. Eta 2014ko hasieran ja etorri zian biak, ja lokala aukeratu zuen, makinaria erosi zuen, eta proiektu honekin hasi zian. Errezetak han Estatu Batuetan landu zituen, eta gero pixkat aldatuz edo junda, eta pixkat hemengo gustotara amoldatuz, eta horrela hasi zian. Lehen gaien ekoizleekin harreman diferentiak, ez? Azkenean batzuk enpresa handia dira, eta azkenean salmenta edo erosketa egitea bakarrik da, eta beste batzuk ja txikiagoak edo lokalagoak eta haiekin pixkat harreman gehiago, ez? Amoldatu itegea eta azkenean batekin edo bestekin diferente ite dugu, eta beti gure enpresak bilatzen duena edo begiratuz, bai lokalaren harreman pixkat egonkorra eta bi aldetatik pixkat estuagoa, eta enpresa handitatik ere hartu berdea gauzak eta horregatik. Gure etorkizuneko erronkak o erronkei buruz esatea da pixkat hasi nahi dugula. Oain dela gutxi almazen bat hartu dugu pixkat fabrikako lekua pixkat gehiago eukitzeko. Azkenean garagardoa ja bukatuta eukitzeko, eta hemen pixkat lan egiteko errestasunak emateko. Eta baita ere hemen ikusten duzuena hemen atzian tapruma da. Ostegun, ostiral eta larun batetan, atxaldetan irekita dago, eta horrela jendea etortzen da gure garagardoak dastatzera. Eta gero baita ere etorkizunean, beti pixkat kalitatea mantenduz, pixkat handitu, leku gehiagotara iritsi, eta guk lan egiteko pixkat errestasunak edo hobekuntzak egitea. Etorkizuneko erronkak enpresa guztiak aurrera begira kontutan eduki beharrekoak. Etorkizunari begira aitziber, dauzkagu hemen elementu diferenteak, dauzkagu teknologia berriak, abiadura, sektore berriak. Hau guztiak nola ikusten duzu kudeatu alditzakegula? Hemen dagoeneko Joamarik lehen nolabait aipatu du. Kontutan hartu behar dugun errealitate bat da, aurretik aipatu ditugun gaietaz aparte, gure enpresen tamaina. Eta hori izango litzateke ez bidasoarentzat bakarrik, baita Gipuzkoa eta Euskadirentzat erronka garrantzitsu bat, enpresen tamaina txikia. Enpresa txikia ditugu eta enpresa txikiak izate horrek mugatzen gaitu ia denean. Bai IGIG egiteko garaian, bai nazioartekotze garaian, bai teknologia berrietara moldatzeko garaian, ez ditugulako askotan rekurtso nahikoa, ez pertsona aldetik, ez finantziario aldetik, eta bar. Eta orduan adibidez, horri erantzun bat emateko, lehen Joamarik aipatzen zuen erraminta bat, edo modu bat oso garrantzitsua izango litzateke elkarlana. Ezagutu batak bestea, zer egiten duen bata besteak, eta nola komplementatu dezakegu, nola osatu dezakegu batak bestea, eta nola elkarlanean bat gehi bat ez diren bi, baizik era bat gehi bat, 3 edo 4 edo auskalo zen baden. Hori nik uste dut hori izango litzatekeela
gauza garrantzitsu bat aurrera etorkizunera begira. Eta beste gauza bat azpimarratu nahiko nukena izango litzateke, beti aipatzen dugu nazioartekotzea, aipatzen dugu IGIGA, teknologiak eta bar. Baina guzti hau aurrera emateko eta behar bada hontan ez da nahiko arreta jartzen, oso garrantzitsua da antolakuntzan berrikuntza, innovación no teknologika edo deitzen zaioena, ezta? Oso garrantzitsua da enpresetan gauzak egiteko modua aldatzea. Langileen partaidetza gehiago, ez partaidetza aipatzen dugunan ez bakarrik enpresaren kapitalean edo partaidetza erabakiak hartzeko garaian, bezeroarekin harreman zuzen bat izateko garaian eta bezeroa aurrez aurre ezagutzeko garaian eta bezeroaren beharrak ezagutzeko garaian eta nik hori aipatu nahiko nuke eta berrikuntza ez teknologikoaren garrantzia guzti hau aurrera eramanen izateko. Zuek ere ados egongo zinatekete kudeaketa modu horiekin. Bai, pentsatzen duzue, benetan hori dela erronka, ez da, bezeroa aurrez aurre tratatzeko eta teknologia berriak eta... Azken finean bai teknologia berria, bai globalizazioa, abiadura, nertu daiteke, baina nik uste dut, abiadura oso azkarra da. Eta orain dela 3 urte funtzionatzetzun gauza batek ja aldatu behar dugu. Eta orduan gu gure aldetikan esan den bezala, bai beharrezkoa da elkarlana, guk esaten dugun bezala Hondarribi alde batetik, Irun bestetik Bidasoa biziri, baina baita ere Bailara Guziak Gipuzkoan lurralde bezala foru aldundia dugu laguntza hori eskaintzeko ere bai, eta gero Euskadin ere bai, Euskal Goberniak ere goitikan bera edo guk ere beitikan gora gure bultzadin behar dugu, baina goitikan bera ere beharrezkoa da hortara egokitzea eta ezinbestekoa da elkarlana, zeren ikusten du nik azpitikan sustraia badagola, osea, ni behintzat itxaropentsu ikusten dut. Bueno, itxaropen hitzoiekin bukatuko dugu saioa gaur. Mila esker Eraitzi Berelola, Ibai Esteibarlanda eta Juan Mari Altuna gurekin izateagatik atsegin handiz hartu zaituegu eta ikusleok, hurrengora arte, eskerrik asko ekonomia gurean Tokikom sarean egoteagatik eta hurrengora arte. Zein den gure helburua? Ekonomia sustatzea Gipuzkoa sendotzeko. Gipuzkoak ezberdintasun gutxiago izan dezan. Horretarako jarri dugu abian ekonomia suspertzeko plana. 200 milioi bideratuko dira 4 alor hauetara. Industria, lehen sektorea, kultura eta turismoa eta gizarteratzea. Lehen urtean zehar 50 milioi bideratu ditugu jada. Baina inbertsio hau ez da zifratan neurtzen, izena bizenetan baizik. Gipuzkoaren etorkizuna eraikitzen ari diren pertsonen izena bizenetan. Ekonomia suspertzeko planak aurrera darrai. Orain ekonomia, orain Gipuzkoa. Gipuzkoako Foru Aldundia.